Eta Euskal Telebistak ezin ba zita hau galdu. Espainia eta Frantziako ordezkaritzan ari diren lau pilotari euskaldun kantxa gainean. Hortxe dituzue irudiotan. Elastiko gorriz arituko direna Pascal Juzan eta Daniel Mutuberria. Eta hegoaldekoak Iker Telleria eta Jon Bazeta. Ondo genionean euskaldunak direla gaurkoan ere protagonista munduko txapelketa honetan. Izan ere, Pascal Juzan arrangoitzekoa da. Daniel Mutuberria veteranoa aldubekoa. Iker Telleria bermeotarra eta Jon Bazeta berrizkoa. Horietxe dira protagonistak. Eta txapelketa honek izan dezakeen protagonista nagusienetariko bat ere gaurkoan lagun izango duguna komentarioetan. Xavier Rimat, segurarra. Hain zuzen ere, binaka aritzen da ezker pareteko frontoian, pilotalekuan, baina gaurkoan egin du eta lehenengo zakea ez da heldu beharreko laugarren kuadroko marra horretara. Beraz, bat eta huts, hegoaldekoak aurretik. Agian zuetariko gehienontzat hegoaldekoak ezagunak dira. Gehiagotan egon ohi direlako gure kamera aurrean. Hegoaldekoei, iparraldekoei buruz, zer esan? Aurrelaria ez da hain ezaguna, Pascal Juzan, baina atzelaria, Daniel Mutuberria, oso ezaguna da. Ez dakit txapelketa honetako veteranoena dugun ala ez, baina veteranoetako bat behintzat bai, 43 urte ditu. 74ean, pentsa ezazue, dagoen 74a, Montevideon jokatu zen, txapelketan jokatu zuen, orduan bigarren, txapeldun orde gelditu zen, Miarritzen 78an ere bigarren izan zen, 82an Mexikon txapela lortu zuen, bai 86an Gasteizen ere, Kuban duela 4 urte bigarren izan zen, Bartzelonako joku olimpikoetan ere parte hartu zuen eta finalera galdu zuen arren, eta 84an ikusi egin behar. Momentuz, bi eta huts, ikusi duzun bezala aipatzen ari ginen Daniel Mutuberriari pilotak hanka egin eta Iker Telleriaren zorbaldan jodu. Eta hor da, Bermeokoa, zakerako prest. Zake luzea, ezkerrez ondo eraman, aldudeko atzelaria. Mutuberria, Jon Bazeta. Nor baino nor. Zazpigarren kuadrotik eraman. Ileriak atzera. Eta zortzigarren kuadrotik eskerrez zartu da. Atzelari veteranoa. Orain, pilota baztertua Bazetarentzat. Honek ondo eraman. Izan pilota gozo sartu da, pilota zabaldu gozatu gabe. Ezkerrez berrizkoak, eta ezkerrez Mutuberriak ere. Gozatuz, baztertuz, baina Bazetak eraman. Bazeta, txapapera. Bat eta bi, ikusleen txaloak, gehienak iparraldekoen alde daude. Zuzen ere, zoruan du berezitasuna. Base pilota eraman duen Bazeta. Berriro ere pilota geiztoa, baina berrizkoak eraman.
Bai, hori da, Jonek oso ondo egiten du bat, ez? Eskua goitik oso ondo sartzen du pilota eta gauza bat oso ondo egiten duena hori da egin. 3-1, eta aipatzen ari ginen zorua nahiko berezia dela hor materiale sintetikoetako ordezkariak, Xavi Frances, Fernando Castro, izan ere, komunikabide askok behar duen garrantzia eman dio pilota txapelketa honi. Eta bien bitartean, hortxe dituzu borrokan lau pilotariak. Gaurkoan, seguruenik ikusiko dugu tantu politien bat ere hor aurre alde hortan, izan ere Iker Telleriari gustatzen zaio, aurreko joko klase hori ere, hala espero zen eta halaxe gertatu zen. Iparraldekoek aldiz, oraindik ez dute partidoi jokatu, hoxe dute lehenengoa. Beti hortxe goian egoten dira, ikusi egin behar txapelketa honetan. Zer gertatzen den, dena den, hau ez gain, beste herrialdetik izan aldaiteke sorpresarik, eskuz. Bueno, ez dait beste herrialdetako nola egongo dien, baina, bueno, nik uste sorpresa handik ez bani bada, hauek izango diela, beste aurreko mundialetan eta olimpiadetan bezala esaber izango dela, arierik ondienak, ez? Baina ez dait, kubatarrak esate dute beste grupoan daudela indartsuenak eta ikusiko da ber gero, ze joku eskaintzen dute. Pilota baztertu mutu berriari. Iker Telleriak eskerrez pilota zabaldu. Ikusten mutu berria eskerra da. Jon Basetak, gozatuz. Mutu berria jarri du lanean. Baseta, indartxu pilota goian jarri eta Arerioari aideak kendu. Mutu berria, berriro ere indartxu. Beti itxura bera du, jokalari honek beti itxura bera du. Bai, beti, bera ezkerrarekin oso ondo jotzen du, ez? Ezker soia zuzan zela eta bere indar guzti hor dauke eta oso ondo libratzen du bezoa. Orain, nahi gabeko Orbabikoa. Usanek atzera, baztertu Basetari, eraman. Orain Zabalera, berriro ere aurrelarien arteko borroka. Usan. Segitzailea amorratua da Daniel Mutuberria. Hortxe arituko da. Jo, lertu arte. Zabaldu. Mutuberria, Usani berea zela pilota esan. Orain Orbabiko eta tanto. Hor, luzea eta zitala. Ondo eraman Mutuberria. Telleria atzera, bederatzigarren kuadro pare horretatik, Mutuberriak eraman. Eta bai, alaxe da bai, Hiribienekin jugatu zuen. Eta orduan garaipena 22 eta 12 izan zen hegoaldeko entzat. Baseta. Orain gozatuz. Usan, gainean da. Berriz pilota Zabalera, hori oso pilota txarra da Mutuberriarentzat. Eraman, berriz ere Zabalera. Zabaleko horiek Usane jaso beharko ditu. Gainera frontoretan Zabalean ikadari jotzen da, asko zabaltzen da pelota. Aide sartu, aurrean utzi nahi, bere burua saldu. Sotamanoa. Eta oraingoan, sake luzea, baztertua. Mutuberriak ezin, 8-1.
Eta sakearekin min handia egin daiteke pilotaleku honetan. Hori ere aztertu xemartua, baina arazorik gabe. Txapapera. Jonek pilota jetxi nahi izan du. Bai, jaitzea funda pelota eta eskutik ez egin da ikusi da, Dena den orain arteko tankera ikusirik, partidu honen tankera ikusirik, izan daiteke pilota partidu bat holakotxe gauzak egiteko. Poliak egiteko aukera izango da. 2-8 beraz, Pascal Jusan zakean, ezkerrez hartu beharko du Bazetak, eraman osta-osta, efektoz Jusanek, Hor oso zaila ikarri tanto sartzea. berriz ere jetxi Bazetak, ez dirudi beldurtu denik lehen txapapera bota badu ere, orain zabalera joan daiteke, hala ere barruan da, eraman Jusanek. Berria Jon Bazet. Eta arruan izan da, osta izan bada ere, bigarren botea eskatu dute. Epailea aurkitxo utzi eta jaiki egin da uste dut aurreko epaileak ere horrelaxe egin duela. Tantoa, bederatzi eta bikoa ego aldeko bikotearen jendearen txistuak. Eta gustatuko litzaiguke errepikatuta ikustea. Honek ez du aldaketarik ekarriko, baina ikus dezagun hortxe. Hor lehenengo botea. Bigarrengo botean garbi. Bigarrengo botean, ez dago Fernando Lopetegi errelezatzaileak eskaini digun errepikapen horrek, ez du zalantzarako betarik uzten, oso garbi izan da bigarren botean. Eta beraz, lege osoz, bederatzi eta bikoa. Horra, Ikerrentzat pilota aukerakoa, Eraman Jusanek. Atzera mutu berriak. Bederatzigarren kuadrotik, ondo eraman Bazetak. Pilotaleku honetan, atzeko kuadrotan, pixu hundi hartzen du pilotak. Bai, pixu oso hundi hartzen du, bai. Bai, esan daiteke pilotari indartsuenentzat egindako frontoia dela. Hoi da, frontoia uste espektakula ikusteko edo panto edarrak eta ikusteko ez dela batean atzedari behintzet, hemen dauken lana jotzea bakarri da, ez? Baina aurrelari balin bada rematatzen dena, min handi indezeko baita hemen. Ben baztertua. Jusanek, mutu berria egitzi, txapara. Ondo jotzen da. Iker Telleria. Berriz ere zakea oso atzera. Erantzun ona. Aldudeko atzelariak ere mandako. Oso ondo. Jon Bazeta, gozatuz, baztertuz, atzeratuz. Atzelari batek egin behar duena, bat kontutan izanik, ze pilota galdeku klasedan, Hendaiako Beltzeni hau. Ezkerrez ikain atzera, ezkerrez erantzun, mutu berria. Oso partido serio egiten ari dela iruditzen zaigu Bazeta, Xabier. Bai, oso zure da, ez? Pelotean konstante ari da jokatzen eta, bueno, kantoa pixkat dominatzen hasten direnean, mine egitea joten da, ez? Orduan, serioa ari da, oso serio baina. Hemen Zabalera, Jusanek eraman behar zeigarren kuadrotik, ezin. Zuen bezala, entrenatzailea ere hemen ikusten dugu, Iñaki Goikotxea parean.
Mutu berriak eraman. Keinu egin arren. Iker Telleriak sartzerik ez. Telleria. Usanek eraman, baina pilota jantxe erdian, pasetaren zan. Hemen behin eta berriz pilota jetxi, mina horre egiten da, eta konfiantzaz jokatzen denean, sarri egin beharreko jokaldia da. Horra, Iker Telleria, efektos pilota baztertu nahi, berearen da aukera, orain Zabalera oso ondo jokatu du, eraman Mutu berriak. Berriz ere Zabalera, dejada, eta tanto bikaina. Telleria, mazetari utzi. Mutu berriak, zazpigarren kuadroan lanean jarri du, Jon Bazeta. Eraman, berriz ere Telleria, Usan, Aidez. Hemen atxikirik eta horrelakorik ez. Usan zaila da. Nik uste garbi ez, garbi oso garbi izan gara. Kotxa eta gaina nahiko handia eta pelot eskuan eta orain dibintzat tanto, ez da handiko tanto egite. Esan daiteke gainera, oraindik afizionatuak zareten non artean, ez dakit, jendeak oso garbi jokatzen duela, ez? Bai, gure artean txiki oso gutxik ezin dela, aldian behin izango da bat edo este, baina, bueno. Zetak eraman duela besto hori, Usanen aukera. Eraman berriz ere berrizkoak. Txapa gainean utzi, eraman Telleriak, Zabalera, Jon Bazetak eraman. Zetako politia. Jetxi Mutu berriak, eta pilotaka da izugarria, Telleriarena, berarentzata aukera berriz ere. Usanek tanto amaitu nahi, baina ez da erraza. Jon Bazeta eta Telleria horri zen da, barkatu? Horrik hasi da garbi ez, ikarri dituen hankak, ikarri ezko hanka ditu eta bere horretatu saltzeko esan liteke izkutatu inber da. Erakutsi du bai, azkar mugitzen dela kantxan, gainera pilotarako sena izugarria du. Mutu berria. Pilotak oso dotorea. Usan. Pilotera, utzi, Mutu berria. Iker Telleriak sakea ondo. Eta ez dalduko pilota hori, ez daldu, frontoi polito honetatik domina piloa joan daitezkela egoaldera, ez? Zatu lehike, baina, bueno, bai bateak eta bai besteak egiten ari joko ikusita, bueno, posibilidade handia ikusten dira bai. Gero esan, buruz buru, orain artean behintzat, Agirre, Imanol Agirre ari dela, forma biko orain, eraman Usanek, Alamotzean ere Zeberio eta Rekalde ondo aritu ziren. Eta arazo gehiago izan zituzten Paleta, Larruz ari zirenak. Orain eraman Usanek, baina tanto amaitu duena 16 eta 2. Orain egin sartzen moduko pilota. Txokotik txokora. Usanek minik ez. Berriz ere txokoan. Eta Telleriak jokatu ez ezik, jolasteko ere gogoa azaldu du. 17 eta 2. Horra, pilota lekua. Jendez ondo beteta gaurkoan ere. Orain arte, munduko txapelketa honetan, beste pilotalekuetan eta pilotaleku honetan ere, izan daiteke hori, ez dakit, ezaugarri bat dela, izugarrizko jende piloa dabil frontoian. Bai, jende asko dabil, bai. Egun, bueno, ikusmina hundi sortu dute munduko txapelketa hauek eta jendez, ondo beteta dabiltza bai, kontoi guztiak ere. Eta gaur, bueno, gaur ikaragarri. Gainera igande bat izan da,
jende asko etorri da. Oraindik jende ezartzen ari da, eta behan du xamar etortzen diren horiek, agian, partiduko tanto urri batzu ikusita, gelditu beharko dute. Txapapera! Atera, oraingo luzea, atzeko rostori bilatu nahirik, eirez zar daiteke, utzi bazetari, honek jetxi. Berriz ere jetxi, oso polita. Oso polita, emeretzi eta jendearentzako, ikusleontzako, ez dakit, pilota berarentzat ere, ez dakit. Bai, asko. Ona da. Ona da. Puntu berriak eraman. Jeriak, ezkerrez, zein eskubiz. Ondo astutzen du pilota, berea da aukera, ezkerrez berriz ere, zabaldu. Ere, ez du lortu, mutu berria, eskubiz zardadin. Zeta. Berrizkoari utzi. Atletori gora joan daiteke, gora da. Bai, hori da. Pala hortan uste oso maila hona daula urtein mundial hauetan. Bai, kubatarrak eta mexikarrak ere bai, eta espainiarrak eta frantziarrak, berdintxoa, berdintxoa daude eta, partidu polita ikustu aukera izango da. Eta kubatarrak ere, bai, zuzen zuzela, zenbat hitzatea ditu bai. Hortxe dituzue Boliviakoak eta ondoan duzuen gizon horixe, hortxe, ezkerraldean dagoen gizon horixe. Imanol Agirre da, buruz burua ari da, apesetxea ondoan duena. Eta orain artean behintzat gauzak oso ondo hasi dira arteako pilotariarentzat, izan ere, 22 eta 7 irabazi bai zuen. 21 eta 2 harrigarria, eta azkenengo zakea egiteko pronto, Telleria jendearen txaloak, egin du azkenengo tanto zakea, barkatu, eraman mutu berriak, dejada egiten saiatu da, eta zerra maiera. Bukaera benetan zoragarria eman dio. Berrizko atzelariak